Otsailaren 28tik martxoaren 3 Gasteizen jokatuko dan. Erregina kopan eramango duen ekipamendu berria aurkeztu du Lointek Gernika Bizkaia saskibaloi taldeak Musturiko Ekoetxea Urdaibain. Laster ja datorren astean, oingo asteburuan berri bestien, Erregina kopa ja hasten da, zorionez, berton, Euskal Herrian iten da, Gasteizen, eta guri oindala 15 urtetik hona gurekin lan egiten duen Bibe markak, berak egiten dauzkuz ekipazioak eta horton innobatzeko asmoaz diseinatu dau emakume saskibaloien estan ikusten kamiseta modelo bat eta da mangadune eta berak ja daroaz gure sponsorrak eta Erregina koparen beran logoan, bale? Alan dabe, aprobetsatzen dugu gaurko saioa aurkezteko bai zelan autobak, peritazioak, enpresak eskaini dozkun afizioak gure marea granatea mugitzeko eta bertan gure presentzia iragartzeko eta oparitu dozkuz, oparitu edo entregatu dozkuz kamiseta hauek eta gure ikusle, gure zaleek eramango dabe abonoak erosi dabiezan zaleek eramango dabe oparituko izaie horlako kamiseta bat. Abonoak uste dugu 150 ingiru saldu direzela eta gero hortik aparte zelan horbiltasune deukogun eguneroko sarrera salduko dira eta aprobetxatu nahi dut gure zalei esateko oingo aste honetan ziar jasoko dugu zalaia abono guztiak eta komentatuko zaiela zelan jaso eta zelan hartu dabiltzeko. Ez da kasualitatea gu berton egotea hemen Madariaga dorretzean edo Ekoetxean, gagoz hemen lekua zoragarria dalako, gure lekua dalako eta Urdaibaien gauza asko esaten dituelako eta aprobetxatu nahi dugu zelan Nikoren bitartez bertoko zuzendaria danez mendika aurrera harreman bat eukiko dugula bai gure taldiek eta bai Urdaibai patronatuak eta ongi etorri gure familiara, Niko, eskerrik asko.